Kaixo, zemu zaudete? Bueno, berriro ere hemen jarraitzen dugu. Hasiko gea gogoratzen, aurreko astean ez, goain dela 2 aste ikusi genuena. Gogoratu, umiak hasi ziela Jesusen gana hurbiltzen. Jesusek nahi zigun, ume horiek edo aur horiek ere bere gana hurbiltzea, ez bakarrik pertsona helduak. Gogoratu, Jesusentzat, aurrak oso garrantzitsuak zaretela. Bueno, eta aste honetan hasiko gea Jesusen lehenengo mirariekin. Bueno, esan du bezala, aurreko astetan esan dugun bezala, Jesus hasi zen bere taldea osatzen, bai? Eta jarraitzaile batzuk juntzian azaltzen. Bueno, bazeon han inguruan, itxu bat, bazekiena Jesusei buruz. Eta halako batean, Jesusen ahotsa entzun zuen. Eta behar nahizun, Jesusen gana hurbildu. Bere ahotsa jarraituz, Jesusen gana hurbildu zen. Baina pertsona hau itxua zen, ezintzun Jesus ikusi. Baina Jesusek jarri zion bere eskua bere gainean, eta aurrenengo milagroa egin zuen. Pertsona hau hasi zen ikusten. Zein izan zen aurrenengo pertsona ikusi zuena? Jesus bera. Eta hasi zen, esaten zuten guztia sinisten, ez? Jesusei buruz esaten zuten guztia, sinisten. Baina hau etzan izan, bere mirari bakarra. Beste bat ere egin zuen, eta guain itxasoka salduko digu zein izan zen hura. Beste mirari bat ere egin zuen, hala da. Bueno, Helenek esan duen bezala, Jesus herritik herrira hitz egiten joan zen eta bere historitxoak kontatzen. Eta herri batean, bazegoen amamatxo bat. Gaixo zegoen, medikura joan zen, bere diru dana gasta zituen, ea sendatzen zen. Baina ez zuen lortzen sendatzea inor. Orduan, momentu batean esan zuen, Jesusekin hitz egiten badet edo Jesus ikutzen badet, sendatuko naiz. Eta iritsi zen herrira, Jesus egoen herrira. Eta han abiatu zen, jende tartean, bere lekutsua egiten, Jesusen gana hurbiltzea. Eta batean, Jesusen bizkarra ikutuzun. Eta Jesusei badakizu ze gertatu zitzaion, bihotzian, tzaz intzion. Eta Jesusek buelta emantzun esantzun, nork ikutu nau? Danak isili gelditu ziren, ze jende asko ikutze zion Jesusi, baina emakume horren ikutua berezia izan zen. Eta emakumeak esan zion, ni neu izan naiz, nik ikutu zaitut, sendatu nahi dut. Eta Jesusek badakiz esan zion, sendatuta zaude, ze zure fedearekin sendatu zara. Eta hau da, bigarren mirari bat. Jesus, azkenian, gaixuei sendatzeie fedia daukatenak eta bere fedia sendatzeie bere sinismena. Orduan guk ere, gure taldetxuan eta gure txian otoitz egiten dugunean askotan, eskatu laike deu gaixuen alde, bai laguntzeko Jesusek. Eta gure familien alde. Eta behitu gauza bat ingo deu, lehengoan oain dela aste batzuk, aitarenekin hasi ginean, eta gaur ere gogoratuko deu, aitaren egiten, otoitz egiten dugu momentoan, aitarekin hasteko ingo deu danon artian? Vale. Venga ba. Aitaren, semearen, Espiritu Santuaren izenean. Amen. Bueno, orduan gogoratu egunero, otoitz egiten dugunean 5 minututan, Jesusekin hitz egin, eskatu gure familiatik, gaixuengatik, zuengatik, eta fedea euki. Ze mirariak lortzen dira horrela, fedearekin. Bueno, eta amaitzeko, abestuko deu, abestitxo bat. Ikasten joango gara, zelizan abesten dugu askotan. Gure... Abeste bere, Jesusekin ditzen egin. Hori da. Hori da. Arrazoia. Bueno, venga, zingo ea, ez da? Bai. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuzara jauna zu gure hartzai eta gu zure hartalde.
Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti. Zuzara gure bide eta gure bizi. Bueno, hurrengo arte, ez da? hori da, datorren aste arte. Ondo segi. Ondo izan. Aio.